Lancet medikuntza aldizkari ospetsuak izenburu bat jarri zuen duela gutxi bat baino gehiago harrituko zuena. Hain zuzen ere, COVID-19 pandemia bat ez zela izan zuen izenburu horretan. Ez du esan nahi, The Lancet aldizkaria negazionista bihurtu denik, baizik eta esaten zuena zen, pandemiatzat hartu beharrean, sindemiatzat hartzea komeni zela. Ze diferentzia dago bi kontzeptu hauen artean? Pandemia da mundu osoa edo planetaren gehiengoa hartzen duen izurri bat. Eta sindemia berriz, izurrien sinergia bat izango litzateke. Gizarte eta ingurumen baldintzak batera hartzen dituena, gainera denboran eta lekuan bat egiten dutena, eta elkarrekin eragiten dute haien ondorioak areagotuz. Pandemiatzat jotzeak ekarri du The Lanceten ustez, erruduntzat hartzea birusa bera bakarrik eta erantzunak bilatzea edo saiatzea aurkitzen eremu biomedikoan. Aldiz, sindemiatzat jotze baldin bada, espero dute horrela ikuspegia zabalagoa izatea eta beste eragile batzuk ere aintzat hartzea. Horien artean egongo lirateke hezkuntza, elikadura, lana, etxebizitza eta ingurumen faktoreak. Eta horrela, espero dute irtenbidea egokiagoa izatea.